Pues segundo va a poner... Listo, Irun. Kaixo, lehenengo abestatuko gara romance anonimo izango da. Espero gustatzen. Joko Banurrengo abestia izango da Someone Like You Adele kantatutako. Never mind.
Ezinak izan ginen, izari eskorra zeruan, maite genuena egiten, bihuztu ginen gau bakoitzean. Argiak itzal izan arren, sua mantentzen ari gara, eta laster gure azken gaua balitz bezala, egingo du ez da. Batera gero amargotzen, mugitu ginen gaula gainean. Egaitzez bian izan arren, sua gartizten ari gara, eta laster gure azken gaua balitz bezala, egingo du ez da. Erotzean galdutako gitarrak berriz berotuko ditugu ahotsak elkartzeko kantu berri batean. Orain ez bezala denborak itzali, aspaldi piztu genuen sugarra. Urruneko ginen baina itzuli gara, azkeneko gaua balitz bezala, egingo dugu ez da. Deitzen eta Horrengo abestia izango da zein ederra izango den. ez daukat denbora. Ez, baina bilatuko dut. Bidaliko dizut, Itxaron ez, ordenagailu da. Vale, publizitatea saltatzen.
gauk ebaki ganezki.